eskerrik asko etortzen etxik. Eta gehien hori jaten duzuen kontua. Erregurrak egitarten bat egitartzen dira 6 urte, erroldatu berri, erroldaren garrizkinetan, eta hartu ziren lur publikoen jabetza bat olan hortze, bata zati bat izuzkitzen, eta horrek lurrak publiko izan da, okupatu erabiliak edo alorko erabilita eta ekolekuzko zitu. Orduan gure helburu edo argumentuaren ustean zen, horrek lurrak herrikoak izan da, berreskuratzea modu sostengarri batean. Eta hasi ginen, berlandaketa, oso eragiten, bat-emate jakin modu zelan egiten nuen. Eta orduan, izuzkitzan, hor dago lur zatile aldienak 13 bat hektare, eta hor, urtero behin egiten nuen berlandaketa eta zainketa. Eta helburua da hori, eukaitu da, bihurtzea, autoktonatuak jasangarri bintzen. Horren, la joela korona da, horre izuzkitzan, partzela horretan dagoen, tontortxu handiena, kota altuena plentzikoa, handik gaile ikusten da itxasua, hor bertan dago buzoi eta bar, maitxu bat, hor ari gara jorratzen baso jangarria, hau da, jateko moduko arbol espeziak eta landatzen, más o menos. Horren helburua da, pixka bat hori berreskuratzea publikoa modu jasangarri batean eta aldala oso lanean egin. Gauzaren batzuk egiten dira kontratu ditzen dira tekniko batzuk, patxasko oso batzuk ditu, zen gure helburua da hori egitea oso lanen bitartez. Horren punture, hiru laugarren urtean, sortu zen gure artean bidea, zatea zelan helburua zen, nolabait berreskuratzea eta jasangarritasuna asmatu edo hitzaldi horiek egitea. Hau da, hieropein egiten dugu bigarren eguaztena, eta helburua da jentearengan iristea nolabaiteko informazio bat jasangarritasuna hori zer den, badala etxe partekatzea, dala aurreko esan transizioa, energia, horren kontua, horren helburua da hitzaldi hauek. Hitzaldi hauek, txarrakonak, lortu dugu 5 urte jarraian egitea hieropein. Por aparte, kalidad edo, gure zen epizkatzen mantentzea hori ez. Eta gero, normalen ekarri egiten duguz islariak, dire busutruk. Baina tortilla pintxo bat eta kitxo. Eta hori da, orduan horretxik egun nahi, esan zute eskerrak aldez arretik. Gero egun nahi, behorrek igual esaldo gutzu hobeto, nire baino, zer dan etxe partekatzea, co-housing, co-living, eta bat pixka bat, hori pixka bat asaltzea. Eta... Jesus, no? Zer gehiago? Más o menos. Que gaur smoking barik eta zen nabez. Oso, eskerrik. Bai, ezagik boligrafoan ogoite? Bai, hortik pilatu da boligrafo. Ez baina, beste bat. Ez bidea zen, pik bat. Banik hartu dut, Ez beste bat. Hau izan da? Pik urdina. Bai, bai. Bai. Zoko dut. Vale. Ongetorriak eta eskerrik asko etortxagatik. Hau da pizkat ikusiko duguna gaur. Horren pizkat zer parte hartzaileak egingo dugu astean. Eta gero pizkat egoerari, kontekstuari buruz egin, eta saiatuko naiz etxebizitza komunal baten bizi diren edo parte hartzen duten pertsonen historioi buruz egitea, laugarren puntuan, eta gero hori zehazki prototipatzen hasi garen bizikleta, elkarbanatutako bizikleta bat azalduko du pizka bat, edo bizikleta komunala. Eta, azkenean ikusiko ditugu galdetegiaren emaitzak,
eta galderak eta bar. Bueno, galderak edozein momentutan nahi. Ni izena esan du, Josebak, unai naiz, Porliseko osokidea. Galdetegia guztiok egin duzu ella, suposen dut. Así que orain, gonbidapena da, elkar ezagutzeko eta kontestuan pizkat hartzeko, bi galdera hauetaz bikoteka hitz egingo dugu. Horretarako altxatuko gara, ezagutzen ez dugun pertsona bat bilatu, eta lehenengo pertsona batek besteari galdetuko dizkio bi galdera hauek, bata bestearen ondoren, eta gero kontrako dugu bigarren pertsonak lehenengoari galdetuko dizkio bi galdera hauek. 3 minutu edo izango dira guztira, así que labur. Bai? Eta ingo dugu horrelako bi ronda, orduan bi pertsona ezagutzeko. Bueno, horreri aipatutakoari gehituta, igual aipatu duzu ella, ez? Baina nire egoeraren analisi oso basikoa da, sistema legal baten parte garela, nahi eta nahi ez, eta horiek direla gure jokatzeko erregelak. Futbol partido jokatu nahi baduzu, futboleko erregelak jarraituko dituzu, eta gure kasuan sistema legala dugu hor. Naiz eta, peiok aipatutako okupazioa adibidez aukera bat ere den, baina hori pizkat arauen kontra da, joatea da. Aipatzeko beste gauza bat da, azken aldian batez ere inflazioarena, nik uste inflazio hitza gero eta gehiago erabiltzen dugula. Eta horretaz inflazioaz babesteko edo, orokorrean diru gehiago izateko, hori ere aipatu izan duzue, etxe bizitza oizko inbertsioa da, oso normala da, ez dakit gure imaginarioan inbertitzeko beste zenbat aukera daude, baina etxe bizitza ziurrenik lehenengoa da, top 3 fijo. Gero, pentsioak jarri ditut, baina pentsioak ere arazotsuak dira gure gizartean, beti dago egongo dira, ez dira egongo, zelan egin. Eta, ere aipatu dut azkenekoa, egoera ja aipatu duzuenez, Jesusek lehenago aipatzen zuen bat ere gazteok eta persona migratuek gaudela egoera honetan, alokairu super garestitan eta etxe bizitza ez zigurtasunarekin, eta inkilinen grebak hori ere aipatzen da, etxe egiten den zeo zer da. Hau ezin dugu jarraitu, igual ez dugu ordainduko. Hitz egindakoari pizkat gehituz, harik ere ikusten du behar. Eta aipatu dituzuen konponbide asko daude, edo sasi konponbideak, erdi konponbideak, ez dago ezer perfekturik. Batzuk, igual, kategoria esatu alditugu, legedia aldatu, edo politikan influentzia izan eta zeo zer egin, aipatutakoa, Azpeitian, zuk aipatutakoa, etxe bizitza, zuk aipatutakoa Frantziak dena, legearen aldetik. Gero aipatu duzue iniziatiba pribatuak, zuen kasua dena adibidez, etxe bizitza kooperatiboa. Ezagutzen duzuen etxe bizitza kooperatiboaren modeloa, gutxi gara bera edo... Asko ez. Epatu nahi duzue zelan den 2 minututan? Bai. Bai? Bai.